Euskadin bada ikerketa ibilbideak saritzeko sari bat, ikerketa Euskadi saria ditzen dena, eta urte baten zientzia eta teknologiako ikertzaile bati ematen zaio saria, eta hurrengo urtean gizarte zientzia eta humanitateen alorreko ikertzaile bati. Aurten orain egin behar dugu deialdia sari honetarako, eta datorren urtean erabakiko da irabazlea. Datorren urtean egokituko zaio gizarte zientzien eta humanitateen alorreko ikertzaile bati. Honen agindu, honen berri eman nion Eusko Jaurlaritzaren Gobernu Kontseiluari joan den asteartean. Asteazken goizean, Europa Presek antolatuta mintegi bat ospatu zen Bilbon, gobernuko ordezkari desberdinek parte hartu genuenekoa. Lehena lehendakari izan zen, hitzaldi bat eman zuen, eta gero Ogasun Sailburua, Noel Danjuk, beste mainguru batean hartu zuen parte. Mikel Jauregi industria sailburuak ere beste mainguru batean, eta azkenik neuk ere hartu nuen parte beste mainguru batean. Mainguru guzti hauetan enpresa desberdinen ordezkariak izan ziren. Niri egokitu zitzaidan mainguruan hitz egin genuen berrikuntzari buruz, normalaen bezala, eta etorkizunari buruz. Berrikuntzari dagokionez, nik azaldu nuen zein diren gure tresnak, berrikuntzarako tresnak, erakundeak, nola jokatzen dugun alor horretan, batez ere unibertsitate, ikerketa zentro eta zentro teknologikoetatik abiatuta, eta azkenean enpresetara emaitzak, berrikuntza horren emaitzak eramanez. Eta azkenik moderatzailea galdetu zigun etorkizunari buruz, eta etorkizunari buruz esan niona izan zen, ez dagoenez aurrikusterik, geneukan aukerarik onena zela trebetasun eta eskumen anitzetako teknologietan trebatzea jendea, trebatzea pertsonak. Eta horrela aurre egin ahal izango geniokelako, etorkizunak eskainiko, aurrean jarriko digun ia edozein erronkari. Eta honelaxe bukatu da aste hau.